Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaunak zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakea gurean areko goko gizonei, hain hori eta ere zaitugulako, gorazu, bereinkatu dazu, gorespen zuri, hauste zagur, eskerrak zuri, jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia duna, jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna jainkoaren indoz, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure egia. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren agitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zuk ala nahirik, San Juan bataiatzailea izan zen zure semearen aurrelari, bai jaiotzean, bai heriotzan. Iguzu hark, egiaren eta zuzentasunaren alde, bere bizia eman zuen bezala, guk ere evangelioaren alde gogor lan egin dezagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jeremias profetaren liburutik. Egun haietan, jaunari hitza etorri zitzaidan, eta honela esan zidan. Lotu itzazu gerriak, zoaz eta esaiezu nik agintzen dizudana. Ez izan haien beldurrik, bestela nik sartuko dizut haien beldurra. Begira, nik gaztelu jartzen zaitut gaur, burdinezko zutabe eta tupikizko esi. Herrialde guzti honen aurrean, Judako erregeen eta lehen agintarien aurrean, apaizen eta herritarren aurrean, burruka egingo dizute, baina ez zaituzte menperatuko, ni zurekin bainago salba zaitzadan, jaunak esana. Jauna dut hartzai, haren erabakiz deituentzat. Izan ere, jainkoak aurrez ezagutu zituenak aukeratu ere egin zituen, bere semearen iduriko izan zitezen. Hau, senide askoren artean lehen seme
zedin. Aurrez aukeratu zituenak deitu ere egin zituen. Deituei berriz bere zuzentasuna eman zien, eta zuzen eginak aintzaz bete zituen. Jaunak esana. Aleluia. Aldi hartan Herodesek Joan baitu erazi zuen eta presondegian lotu. Herodias bere anaia Filiporen emaztea beretzat hartua baitzuen emazte, eta Joanek esaten zion, ez zaizu zilegi zure anaiaren emaztea ukitzerik. Herodias minduta zebilen Joanen kontra, eta hil erazi nahi zuen, baina ezin. Herodesek bildurra zion eta Joani, bai baizekien gizon zintzoa eta santua zela, eta babes egiten zion. Hari entzutean, kezkatan gelditzen zen, hala ere atseginez entzuten zion. Gertatu zen ordea egun egokia. Herodesek bere urtebetetze eguna zuelata, afari bat eman zien bere haundizkiei, gudalburuei eta Galileako jauntxoei. Sartu zen Herodiasen alaba, eta haren dantzatzea atsegin izan zitzaien Herodesi eta maikideei. Hontan, erregeak honela esan zion neskatsari, eska ezaidazu nahi duzuna eta emango dizut. Eta zin egin zion, eskatzen didazun guztia emango dizut, nire erreinuaren erdia bada ere. Harek, atera eta honela esan zion bere amari, zer eskatuko diot, eta amak erantzun, Joan bataiatzailearen burua. Joan zen neskatsa berehala, erregearen gana, laizterka eta esan zion, hau nahi dut, emaidazu orentxe bertan, Joan bataiatzailearen burua aspil batean. Goibeldu egin zen erregea, baina zinarengatik eta maikideengatik ez zion nahi gaberik eman nahi izan. Eta berehala, zaintzaile bat bidali eta Joanen burua ekartzeko agindu zion. Joan zen eta lepoa moztu zion presondegian, eta gero burua aspilean ekarri. Eta neskatsari eman zion, eta neskatsak bere amari. Joanen ikasleek hori entzun zutenean, etorri ziren haren gorputzaren bila, eta hilobi batean ehortzi zuten. Jaunak esana. Atailun ohitura den bezala, urte askotan festak eta gaurkoan ospatzen ari gera San Juan bataiatzailearen martiritza. Kontutan izanez, batez ere momentu historiko bat, Jesusen lehengusua zen, Joan nola hil egin zuten. Batez ere, esan genezake gizon zintzoa izateagatik, gauzak pentsatzen zituen bezala eta ziren bezala esateagatik. Hain zuzen ere, modu hontan hitz egin zion Joanek, hitz egiten zion Joanek bere garaiko jendeai. Oso bereziki pentsatu behar dugu Joan izan duzela itun zaharreko azken profeta bezala. Eta itun berriko, esan genezake, aitzindaria. Berari tokatu zitzaion Jesusen bataioa burutzea, baina aldi berean lehenko profeten estilora profetek egiten zituzten bi eginkizunak kunplitzen zituen. Lehenengoa izaten zen, iragartzea jangoikoak herria salbatuko zuela, Mesias salbatzaile bat bialiko zuela, eta berari tokatu zitzaion seinalatuz, Jordan ibaian bataiatuz. Eta bestetik profetek egiten zituzten garaiko injustiziak salatu. Oso bereziki pertsona ahulenak, pertsona txikienak, indar gutxien, eskubide gutxien zituzten pertsonak defendatuz haundizkien aurrean. Horregatik, seguru asko, Herodesi ere gauza gehiago esango zizkion garai haitan, halako injustizi sozial asko egoten baitziren. Kanpotarren kontra, gaixorik zeudenen kontra, halako pertsona ahulen kontra, ikaragarrizkoak egoten
ziren. Horregatik, seguru asko Juan bataiatzaileak aurreko profeta guztiek bezala defendatuko zituen. Eta pertsona batzuk bilatzen dute bere esan genezake indarra erakustea, halako garai hartan ere batez ere alazan ekialdean ejertzito handi bat eukita, edo halako gauza bereziak eta diruak eta ikaragarrizko zeak, eta horrek ematen ziren halako nolabaiteko autoridadea. Juan bataiatzaileari ordea autoridadea ematen zion bere benetakotasuna, bere autentizitateak. Gizon zintzoa zela, austeroa, basamortuan luze egondakoa, gizon sakona, basamortuan, esan genezake isiltasuna, meditatzeko garaia, gure barnean eta jagoikoarekin egoteko aukera, eta Juan bataiatzailea hortan maisu handia zen, modu pobrean bizi zen. Hala esaten digu, zeak, liburu santuak jaten zituela, hango matxin saltoak eta eztia eta olako gauzak besterik ez, oso gizon esan genezake austero bat zen, eta halako hitz egiteko eta gauzak esateko doai berezi bat zeukan. Horregatik, jendeak ikaragarri errespetatzen zuen, eta batzuk pentsatu izan zuten ere Mesias salbatzailea izan ote ziteken berak esan ziren ezetz, eta berak etzela inor, ez da hanketako sandaliak askatzeko ere bere ondoren heldu zenari. Jesusengatik ala esan zuen. Horregatik ikusten dugu baita Herodes berberak ere, naiz eta etsai bezala ikusi, baina izugarrizko errespetua ziola. Baina entzun dugun bezala, evangelioan entzun dugun bezala, bere Herodiasen alabak dantza egin eta ezin egin zuen, eta modu hortan lepoa moztu behar izan zion Herodesek bere borondatearen kontra. Eta, honek bukatuko dut, Juan bataiatzailearen zara hainen zan handia, baita hilda gero ere, Herodesi esaten ziotelarik Jesusen konturen bat, halako pertsona berezi badago, pentsatu behar dugu, garai hartan etzela guain bezala, guain bideo bat eramango liokete, edo ikusiko lukezea bat, baina garai hartan dana hitzez, eta gizon bat ari da halako gauzak esaten, eta Herodesek askotan pentsatzen zuen, ea ez ote zen Juan bataiatzailea berriz ere hilen artetik itzulia, halako errespetua eta halako bildurra bizion. Guk gaurko egun honetan eskatzen diogu bere babesa, bere bitartekaritza Juan bataiatzaileari, atailuko herriaren alde egin bezala, zaindu behitzala, gure herria eta osasunean, elkartasunean, maitasunean eta Jesu Kristoren fedean. Sinisten dut jangoiko aita guztidun, zeru lurren egilea. Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birjinagandik jaiozena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jangoiko aital guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Santu Katolikua, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskarezagun bereziki, atailuko herriaren alde, Juan bataiatzaileak zaindu, babestu bezala, gorputz eta animako gaitz
guztietatik. Eska dezaiogun jaunari. Eta gure hildakoen alde ere errebutuko dugu. Gaurko eza santuan bereziki gogoan hartuko ditugu, orain berri den Katalina Duarte, bertako alaba, eta baita ere Jose Otsokorena eta Dioni Otsokorena. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Emaiguzu zure bide zuzenetatik ibiltzea. Bide horiek erakutsi baitzituen Joan bataiatzaile doatsuak basamortuan ditu eginez. Baita aitortu ere bere odola isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen honak eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko guztidun betireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bide egile eta amen semeetan handienaren Joan bataiatzailea ospatzean, zure miragarriak goresten ditugu. Jaio horretik, amaren sabelean pozez jauzi egin zuen, gizon emakume guztien salbatzailea etorri zitzaionean. Jaiotza berriz, poz handia ekarri zion munduari, profeta guztien artean, bera bakarrik izan zen, jainkoaren bildotsa erakutsi zuena. Berak bataiatu zuen Jordanen batailuaren egilea, eta urari salbamen indarra eman ziona, eta bere odola isuriz, aitormenik ederrena eman zion Kristo jaunari. Horregatik, zeruko talde guztiekin lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi horri etengabe kantatuz. Kanta dezagun
santu egizkizu bada, hogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiokotatik, hau ere gorputza daka, zuentzat emango dena. Afabondoa berdin gabizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiokotatik, hau nere odolaren kariza daka, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu daituzulako. Eta apalik eskartzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ira santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean bandikan gure semideak eta hildako guztiak berezikin, Katalina, Jose eta Dioni, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak ezkidu arren, guk guztiok betiko bizitzen itxidezagun. Jangoikoaren ama Maria koatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin, San Juan bataiatzailea eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zeitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztiun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zegoetan zelana, santu izan denik zure izena, etorbenik zure erreinua, egin denik zure naia zeroan izela arterean ere. Emaio guztu gaur egundutako ogia, markatu gure zorrak, guk ere gure zorrak markatzen gure ezkero, eta ez dugu talde eman. Eta gaitzazu jauna, gaitz guztietatik eman duzu bakeak egunotan, zure errugia eta eskarrikatik garbi bizi daitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa betezela, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk bertzentzen zuen bekatua, jangoikoaren bildotxa, zuk bertzentzen zuen bekatua, jangoikoaren bildotxa, zuk bertzentzen zuen bekatua. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko bekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ez naiz dio,
dezagun otoitz. Jainko jauna, joan bataiatzaile santuaren eguna ospatzean zuri eskatzen dizugu, guk hartutako sakramentu honek adierazten dituen bideragarriak gores ditzagula. Baita gugan gozatu ere eronen fruituak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egun onona pasa dezazuela guztiok. Jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean.